Baina olatz, zertara dator orain keja? Bakiuta, bai. Hori jokua, gure Juliantxo, gabon berriz ere. Gabon. Arriskuan, arrosek jarrita. Olatz, libre. Horrazkerarekin ez omen zaio hainondo gelditzen txapela, baina txapelak babestu egiten gaitu. Beraz, beste lau ere arriskuan jartzeko hautagai bezala. Arrosak! Zehen ara? Ze, hoi galdetzen nik. Atzo zuek hartu zenuten erabakia. Eta gaur ere, ez dugu berdin egingo, gaur raiei tokatzen zaie edo zer. Bai? Zurekin hasiko naiz olatz? Bai, berdin ditu. Lau dauzkazu aukeratzeko, Irantzu, Txurru, Naomi eta Argoitz. Izen bat eta zergatia, zuk ez duzu zure kuadrilan ikusten? Nik ez dut nire kuadrilan ikusten, eta bat zordiot, Txurru, azkeneko botazioa, bi zeuzkan nire kontra ez bana oker, bat zordiot, hortxe neria. Txurru, puntu bat, zure txanda? Bueno, dakauz... Hiru aukera. Bi neska eta mutil bat. Da momenturik zaiena. Baina eske... Hemen aldian eruten denakin inkreible, oso ondo. Baina neskak ezin ditut ikutu. Da deskarte moduan, Argoitz, da kristolgau tipua, eta beste den horrengo basan hemen ez naban ikutuko. Baina eske Naomi ez Irantzu ezin ditzu Naomi nahu, Argoitz barkatu honetan. Txurruk bat, Argoitzek beste bat. Naomi? Bueno, ez nazi usakutuko asko, ni Irantzukin primeran eramaten naz, Txurrukin berdine barkatu, baina... Argoitzek nik guztarri, eta musu bat. Irantzu? Bueno, es que igual no, Txurrua Naomi ez ditu nominauko, es que ez, porque ezin dut, Argoitz barkau. Hiru. Argoitz? Man beharkot? Bueno, pues... Ni ulertzeet, ni ulertzeet bakoitza dazkaten harremanak eta super normal iruditzen ni ateatzia. Eta nire Txurru bezala, neskek dazka ikusten deten giroa da super politxanetzako, behi ere ezin dazket ikutxu eta Txurruntzako da. Barkatu, baina... Txurru 2 puntu. Julen? Hombre. Bada, okaztu ja lagun bat zure ondoan eseriko dena. Bai. Hiru punturekin. Anatzean ez dago inor. Iker ez da etorri. Zuk botoa zeinentzat, Julen? Hombre, nire Gogora botua... mesedez. Nire botua... Txurrukin ondo ematen naiz, behai botau nion jatorrena, Naomikin oaino beto hain naiz moldatzen, Irantzu betianik ezautu da deskarte. Zure ondoan entzen nahi zen idalako. Argoitz, eseri bere ondoan. Oire bai. Argi gorria, bi eserlekuetan. Lau eserlekuetan. Argoitz, zu ere bi taldetan, ezta? Eta onartuta ez batean, ez bestean. Eta bietan, aulki gorriaren gainean eseri behar. Gure taldea egingo dugu bakarrik, Ja, beste bat talde bat sortu beharko dugu. Beti mutilak! Berriz ere lau mutil. Bai, hori mus partxezean jolazteko dugu, Eta hemendik norbait bota beharra daukagu. Norbaitzuk.